Familia enpresen jarraikortasuna. Familia enpresaren oinarritzaren plangintza 3. Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Garen enpresarien elkarteak eta ekaizentaren arteko lankidetzaren bitartez, familia enpresen jarraikortasunean eragina daukaten lege, faktore eta oztopoen inguruko proiektua burutzen ari gara. Enpresaren jarraikortasuna bermatzea, familia enpresen lehendabiziko buruhauste bilakatzen da erretiroa gertu ikusten dutenean. Jarraikortasunean eragin gehien izan dezakeen faktoretariko bat planifikazioarena da. Oinarritza plan bat ez izateak eragin ezkorra izan dezake enpresaren jarraikortasunean. Oinarritzaren plangintza prozesu konplexua eta estrategikoa da. Horregatik, denboran zehar luzatu behar da, prozesuaren zehar ageri daitezkeen zailtasun eta mugak denboraz identifikatzeko. Enpresaren jarraikortasunerako oinorde egokia aukeratu ahal izateko gomendagarria da postuaren ezaugarriak ezartzea, ondoren oinordea aukeratzeko orduan gida bezala erabili ahal izateko. Oinarritza plan bat ez da soilik kudeaketa programa bat izan behar. Oinarritza plan batetan oinordeak izan edo jaso beharreko formazioa eta erabili beharreko komunikazioa barneratu behar da. Gainera, Maria Duesoren arabera fase ezberdinetan banandua egon behar du. Duesoren arabera, oinarritza plana 4 fasetan banatu behar da. Oinarritzaren plangintza, oinordearen prestakuntza, eskualdatzea eta erretirua. Oinarritzak ez du titularraren 70 urteak gainditu behar, ez da oinordearen 55 ere. Kasu askotan, oinarritza planak enpresaren barneko eta familiaren arteko arazoak konpontzeko erabili ohi dira. Horregatik, argi izan behar dute ze helburu dituzten oinarritza plana egiterako orduan. Oinarritza ondo eta egoki eginez gero, jarraikortasuna bermatzeko onuragarria izan daiteke, baina baita eragina izan dezake familia enpresak daukaten puntu indartsuetan. Epe luzerako familia eta enpresa plangintzan, familia espiritua eta familiartekoen erlazioen hobekuntza, momentu txarrei aurre egiteko ahalmen handiagoa, familiaren batasuna dela eta, prozeduraren, prozesuen eta perfilaren berraztertze konstantea, enpresaren jarduera hobetuz eta negozioaren ezagura handitzen da. Oinarritza planak epe luzerako gastuak sortzen ditu, eta askotan mikroenpresek ezin izaten dira hauei aurre egin, edo esfortzu handia izan ohi da. Modez Ginjuan eta Jose Maria Llauradok gastu hauek identifikatu eta deskribatzen dituzte. Zuzeneko gastuak. Ordainketa ekonomiko bat kontrapartida bezala daukatenean, oinordearen formazioa, familiako gastuak eta kanpo aholkulariak. Aukera gastuak, prozesuaren partagean diru sortzean dira, prozesuan zehar jasoteari uzten diotena, oinarritza planari dedikatzearengatik. Enpresariarena, oinordearena, zuzendaritza eta langilerena ere. Eta beste gastu batzuen artean, enpresa aktibitatearekin erlazionatzen diren pertsonai egozgarria izango da. Psikologikoak, familiarrak eta enpresaren irudiarenak.